等一下，我到3楼，不是2楼，3楼。我不卖豆腐，我在武功学校里学的那套功夫，眼睛长长鸡巴，没听说我吃你豆腐。 Oleta auzoa, Aramaio. Otxandiotik gertuago gauden arren, hau atxeta baserria da eta bertakoa da gure gaurko protagonista. Hemengo alaba, Maider, arerioak aurrez aurre gertutik ikusten ohitua dago. Begirada zorrotzak, tentsioa. Aurkariari helduta ikustea normala da, baina ez agarraua dantzatzen, ez hoixe. Ardia dominatu dut. Kirolik klasiko eta noblenetako batean parte hartzera doa Maider Unda Beijinera. Borroka libre olimpikoa. Maiderren jarduna goizeko 6etan hasten da. Baserriko ikulluan. Lan egiten duen eliteko kirolari gutxienetakoa izango da Maider. Gutxienetakoa? Baten bat dagoa da. Badaude, baina oso gutxi. Ez da posible goi mailako kirola egitea eta kanpuan pasatzen dugun denbora guztia. Eta lan honek laguntzen aldio kirolerako. Balio duz, segunero daukazu ordu bat jaiki behar zarela, lan batzuk jarraitu behar dituzu, eta, gero disiplina horrek kirolerako balio izan dit. Ez da bat ere lan xamurra. Bai, hau lan gogorra da, baina, nik zorioneko naiz. Adios, nor da hori? Maider, begira, nire alabeak zelan egiten dau lana. Hemen ardi batzen duz. Eta gero, han keserizan egiten dugu Gaztaie. Gaztaie Idiazabal. Gazta oso ona. Maider, amaituten duzu nien etorri gozaltzez. Normalian gozaltzeko kolakagoa, zerarekin. Eguna goiz hasten dudalako eta bestela inarrik gabe geratzen naiz. Nik uste nuen baserrian txistorra eta hirugiharra gozaltzen zituztela, arrautza batekin eta... Bai, baina Maiderrek kontu handia izan behar du pisuarekin. Nire pisua 70 kilotik berakua da, konpetitzerakuan. Baina normalian indarra hartzeko eta goitik ibiltzen gara. Nik gure dut janda zen. Bai, baskularekin beti nahu borrokoan amak eskaintzen didalako eta, Han gehiago. Hemen normalmente janordue beti pintzen da ugeri. Ugeri pintzen da. Eta, klaro, berak zenjubierra da tristie. Eta txarrena humoriana da. Dauenien dietan, aukitzen da humore oso txarra. Eta horregatik, gero aguanta bintzako. Humore txarra. Bueno, nima noie, gimnasisa. Bale. Hala, gero arte. Agur. Gozaldu ondoren, egunero joaten da Maider gimnasiora. Eta ez Otxandio, Aramaio edo Gasteizko gimnasio batera, ez. Baserriko ganbaran moldatu ditu ariketa fisikoa egiteko beharrezko dituen trasteak. Honek bai jakin, etxeko gozotasunetik egiten du lana. Horrela bai. Goxotasunetik edo, ganbaran ez da giro izaten goizean goiz, eta gogotik aritu behar izaten du gorputza berotu artean. Intentzioa jartzen duela ezin ukatu behintzat, eta egunero aritzen alda horrela. Egunero. Baserriko konstantziarekin ohituta dago. Normalian 6 serie egiten ditut. Ariketa bakoitza 10 errapikapen eta 5 ariketa edo 6. Atzena 3 minutu. Serie eta serien artean. Nahikoa ez baldin bada gehiago. Hobeto da pizka bat deskantzatu eta ariketak ondo egitea.
Maider, hor zauz? Ni banoia, nau bakarrik lanak egiten. Ama deika zuen, baina badirudi Maiderrek ez diola entzun. Normala, burdino txorrekin. Nik ama ordea triste xamar joaten ikusi dut. Beste lan batzuk ez ditu dalako egiten hemen nagoen bitartean. Eta, bueno, hemen nagoen bitartean, egun erdi bakat egiten dut hemen, baina bestela, kanpuan nagoenean, berak egin behar izaten du etxeko lan guztiak, eta... Dena ezin egin, arrazoirik ez zaio falta. Bai, baina ziur nago amak nahiago duela bere ondoan, borrokan baino. Nire amak ere ondoan nahi ninduen nituan, egin nion alde. Niri amak ze pentsatzen duen jakitea interesatzen zait. Nik uste amorrua ematen diola alaba goian duela jakiteak. Eta ni iztuzta dure alabie deportin dubigideke. Onko pesak esan zan amoruen, hoxe dau problemi. Hemen bierra gineznik eta han bera deportin egotie. Hoxe da txarra. Borroka librean eta pisuarekin ez ezik, bere amarekin ere borrokan aritu behar etxeko lanak banatzeko orduan. Odolean darama bai, borrokarako grina. Bai, amarekin, hori, ez da baidak, berak ez duelako nahi, nahi ez, baina ez duelako ondo ikusten hemen denpora asko pasatzea. Bueno, listo, gaurko gimnasiko seria. Atxeden hartzera orduan. Bai, gustoko bai, baina gazta egitera joan behar dut, amari laguntzera, zain egongo gata. Baserrian bizitzeak hori dauka, ateak sekula isten ez dituen tailerra dela. Eta ikuluan ez bada, baratzean edo gaztandegian. Basatoz Maider, Bai, hemen badator. nabil ni bakarrik. Bueno, Gazta egiten, da zu kiroletan. ni zu baino itxerdi gisa ingo neban. Ze ganola da hori, Ze Bueno. ganola da hori ama bakarrik hemen. Bueno, apur baten, beti ez. Ama gainean du, baina neska formala da, Maider. Ez dira asko izango bere etorkizunez hainbeste arduratzen diren kirolari profesionalak. Nire etorkizuna gaztarekin da. Zenik hemen etxian oso gustora goten naiz. Eta, kanpora joten naizenean, denbora asko kanpuan, etxetik kanpo, familiatik urrun. Zaila da.